Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on dizuela ze asteburua, hotzak eta elurrak hankaz gora jarri dituzte gure planak. Eguraldi iragarpena bete da eta aurre ikusita zegoen bezala, lehenengo elur malutak ikusi ditugu Euskal Herriko hainbat txokotan. Nolabait negua iritsi da, baina ez gaitu beldurtzen. Negur bila, uda betezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Ez nau bizutzen negur bilak, uda betezko beroan. Atzo, Arabako lautadako herrietako batzuk elektrizitaterik gabe gelditu ziren zenbait argidorre erori ostean, adibidez, Opakoan edo Agurinen. Urdin Arbeen 21 etxe argindarik gabe egon dira, elurrak argi poste bat bota duelako. Nafarroan 13 ume eta 4 begirale erreskatatu dituzte, Sabaizako Getadara terpetxetik elurragatik isolatuta zeuden eta elektrizitaterik gabe. Eta hainbat ibaiek gainezka egin dute Bizkaia eta Gipuzkoan. Kadagua ibaiak gainezka egin du Sodupen eta Balmasedan. Azken honetan aparkaleku bat urak hartu du eta gauean bizilagunak esnatu behar izan dituzte ibilgailuak bertatik ateratzeko. Deba ibaiak gainezka egin du Sodupen eta Deba ibaiaren arroan sortu dira arazo handienak Gipuzkoan, Mendaron, Elgoibarren eta Arrasate eta Bergara artean esaterako. Ibai Zabalek ere gainezka egin du eta Basaurin, Ariz parean, garaje, denda eta lokaletan sartu daura. Baina... Irratia piztuta gora duan, eta potolaino nau euraldiaz, hitz egiten dutenekin, igoindutan aukate, aste buruko paradis. Beraz, gari ez dadin gurekin haserretu, eguraldiaren gaia alde batera, utzeko dugu. Hala ere, lehen denborale handia iristen denean, behintzat COVID-a baztertu egiten dugu, nik nahiago ditut elurra eta kaskabarra hitzak pandemia eta konfinamendu hitzak baino. Bai, botere hori du eguraldiak, pentsa, Los Angelesen bagina goxo eta onik egongo ginateke, Gaurko egunez jaio zen Denny Doherty, Kanadar musikari, abeslari eta aktorea, The Mamas and the Papas taldeko kidea. 1960ko hamarkadako bigarren erdialdeko kontrakultura mugimenduaren musika talde nabarmena izan zen, The Mamas and the Papas, eta beraiena da entzuten ari garen California Dreamin. Denny Doherty 2007an zendu zen 76 urte zituela giltzurrun arazo baten ondorioz. Aizue bakizue, The Mamas and the Papasekoek The Beatlesen abesti bat sartu zutela beraien lehen diskoan. Hain zuzen, I Call Your Name abestia sartu zuten. Oh. Your name, but you're not there. Was I to blame for being unfair? Don't you know I can't sleep at night since you've been gone. I never weep at night. I can't. Beatlesak aipatu dituzunez, gaurko egunez, zendu zen Beatles taldeko George Harrison gitarra jole ingelesa izan zen eta esaten dute, bera izan zela, Indiako sitar instrumentua mendebaldera ekarri zuen lehena. Gitarra jole eta askoz gehiago. Musikari multi-instrumentalista, komposatzailea, kantautorea, musika ekoizle zinematografikoa, aktorea, filantropoa, aktivista bakezalea, ekologista... Harrison 58 urte zituela hiltzen biriketako minbiziaren ondorioz, eta haren errautsak Ganges eta Yamuna ibaietara bota zituzten. I got my mind set on you. I got my mind
Musika ez adiaeten. Gaurko egunez jaio zen Silvio Rodríguez Domínguez, San Antonio de los Bañosen, Kuban. Kubatar kantautore, gitarra jotzaile eta olerkaria da Silvio. Kubako iraultzaren ondoren sortutako Nueva Trova izeneko musika mugimenduaren ordezkari nagusia. 4 hamarkada daramatza musika egiten, gutxienez 500 eta 60 kantu idatzi ditu. Arrapazak. Eta, Arrapazak. bai? Gutxi. Arrapazan. Mucho marrizu. Eta 21 album argitaratu ditu. Gaztelaniaz abesten duen nazioarteko kantautore garrantzitsuenetakoa da. Eta bakearen aldeko ekintzailean 1987an bakearen aldeko artista izendatu zuen UNESCOk. Y donde noches de luminiscencia de niños arpaban siguiendo a Sinbad, algo debiera hechizar por la... Amerikako estatu batuek zuzendutako eta Espainia eta Britainia Handia bezalako herrialdek babestutako Irakeko inbasioa 2003ko martxoaren 20an hasi zen. Apiriaren 12ko Silvio Rodríguezek prest duen abesti hau gaiari buruzkoa. Kontzertu askotan sinuhe abestu aurretik olerki bat irakurtzen du Silviok Halt, Luis Rogelio Nogerasen poema bat. Luis Rogelio Noguerasek Poloniara egindako bidaia baten ostean idatzen zuen Halt. Auschwitzeko izuaren fabrikaz eta giza eromenaz eta juduen sufrimenduaz hitz eginez hasten da. Baina poema amaitzeko gogo eta bat egiten du. Implizituki nazien izugarrikeria eta palestinarrek jasaten duten izugarrikeria konparatzen dituena. Zuengan pentsatzen dut, Jerusalem eta Jerikoko juduengan. Zuengan pentsatzen dut, Sion golurreko gizonengan. Txundituta, biluzik, izututa, gasgan beretan jatik ba abestu zutenengan. Zuengan eta zuen bide luze eta mingarrian pentsatzen dut. Judeako muinoetatik 3. Reicheko konzentrazio esparruetaraino. Zuengan pentsatzen dut eta ez dut ulertzen. Nola, hain azkar ahaztu zuten infernuko lurruna. Irratiak esan duena. Gaur Palestinar herriarekin elkartasunaren nazioarteko eguna da. Gaurko egunez ospatzen da 1947ko azaroaren 29an Nazio Batuen Batzar Nagusiak partizioaren ebazpen ezaguna onartu zuelako. Ebazpen horretan Palestinan estatu judu bat eta estatu arabiar bat sortzea xedatzen zen, Jerusalem nazioarteko erregimen berezi baten menpe zegoela. Ebazpen horretan aurreikusitako 2 estatuetatik orain arte bakarra sortu da. Israelgo. Palestinarrek oraindik ez dituzte lortu Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak aitortutako eskubideak. Hala nola, kanpoko eskuartzerik gabeko erabaki askerako eskubidea, Palestinak nazio gisa duen independentzierako eta subiranotasunera eskubidea, eta herri palestinarrak bere etxeetara itzultzeko duten eskubidea. Eta guk, noski, elkartasuna eskaini nahi diogu Palestindar herriari. Eta ezin aipatu gabe utzi atzo izan zela 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketaren finala saioa Alkaiza Guaiarrek irabazi zuen. Eneko Laskoz Martinezenekin aritu da txapelketaren lehian buruzburukoan. Haien atzetik sailkatu dira hurren nazurren Julio Sotezkurdia, Joanes Ilarregi Marzol, Xavier Silveira Etxeberria, Xabat Ilarregi Marzol, Josu Sanjurjo Altzuri eta Eneko Fernandez Maritxalar. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera. Euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera,
Ez bitarra, kuirra transa, marika eta boiera. Ez bitarra, kuirra transa, marika eta boiera. Mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Gora bazterrak, ni ane honintzan, eta igual gego errepaso txiki bat ingo dugu ez. Eta bertsolaritzarekin jarraitzeko Eider Perez elkarrizketatuko dugu. Eta Idoia Davila Oskudunek puri-purian dauden telesail eta pelikulen zerrenda osatuko digu. Hasiko gara, ezta? Bai, 2 orduz, nahi duzuen doinu eta neurrian. Ez ziazu lana zaildu. Azaroak 29 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin entzuleok eta ikusle zareten oiek larumat gauean parrandara atera eta ura besterik edanetzuen emakumea ondoren igandean elurretan barrena ur izoztuan bertsolari txapelketaraino itzuli zena eta gaur ez dakigu zergatik berriz ere ura urtuta edan eta edan dabilena larumat gauean uda besterik edan ez zuelako Amaia. Kaixo. Resende Giluztarra Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bera bezain txintxo ibili da asteburuan ziur goiuri ez eiza arandia du ez? Bai, Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Txintxoena izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 280 ditu, arratsaldeak 4:12 minutu, azaroak 29, gu hemen 3 ikusten gaituzue, baina oraintxe 4 gara dagoeneko zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest. Ongi etorri, bigarren kafera. Siempre que se hace una historia, se habla de un viejo, de un niño o de sí. Pero mi historia es difícil, no voy a hablarles de un hombre común. Haré la historia de un ser de otro mundo, de un animal de galaxia. Es una historia que tiene que ver con el curso de la Vía Láctea. Es una historia enterrada, es sobre un ser de la nada. Amaia Resende Giluz. Ondo? Atxa, onda. Maite duta prestatu duzu? Bai, Zein da zure maite duta? nire maite duta da, esan bezala ni atzo Nafarroako txapelketan finalian egon nintzen, eta gertatu zen gauza bat oso polita. Izan zela, saioak irabazizun finala, beak jantzizun txapela, eta jantzizion estitxu arozenak. Saioak lehenengo agurrean, botatzen duten agur horretan, aizpatasunari abestu zion, anaitasuna kiroldegian egiten zelako saioa, eta ondoren txapela jantzizion estitxu arozenak, dela lehenengo aldiz txapela jantzizun emakumea. Eta izan zen hain polita eta hain indartsua, baina hain goixoa, une hori, oso berezia izan zen bertan eta bertatik hori bizitzea. Eta hoxe da nire maite duta, gora emakume, bertsolariak.
eta gora izpatasuna. Zure maite dutarekin bat egin du Gorkak, dio nire maite duta da atzo euskaldunak elkartzea bertxotan ikaragarria izan zan, gora bertsoa eta gora Euskal Herria. Sintió en su cabeza cristales molidos. Eta zure maite dutago, Juri? Ba, begira, gaur irakurri dut Chadwick Boseman gaurko egunez jaio zela. Chadwick Boseman izan zen estatuatuar aktore bat, oso ezaguna Black Pantheren pelikularen gatik adibidez. Eta bea hil zen 53 urterekin, pasaden urtean 2020an minbiziaren ondorioz. Inork ez zekien minbizia zuenik, ez genekien. Eta atzo hil zen Virgil Abloh, izan dela diseinatzailea, Louis Vuittoneko lehen zuzendari beltza, eta, bueno, garrantzitsua modaren munduan. Gaztea baita, eta hilda minbiziaz. Eta berak ere, berarentzat gorde zuen datu hori, ez genekien, minbizia zuenik. Eta asteburu hontan hilda Almudena Grandes, idazlea, espainiarra, bera ere minbiziaz. Kasu honetan ordea, genekien, berak El País egunkariaren artikulu batean kontatu zuelako. Pentsatzen aitu naiz eta maite dut ikustea nola bakoitzak daukagun modu ezberdin bat horrelako gauzak kudeatzeko eta maite dut ikustea nola jendeak onartzen duen bi aukerak onak direla. Kontatu nahi balin badezu, oso ondo eta hemen gaude eta babestuko zaitugu, baina ez balin badezu kontatu nahi, zure gaixotasun bada, zurea da erabakia. Eta ez balin badezu kontatu nahi, aurrera baita. Eta, izango nuke hori dela, nire maite duta. Jo, nire maite duta pixkat axalekoa, pixkat simasekoa da. Konpentsatzeko. Gaina bestia pixkat goxoa jarriko etor da. Vale. Gaur amestu dut, nebilela eguzkitako betorren bila. Eta maite dut ingenuidade hori edo inozokeria hori, ez dakit, eguzkia ikusteko esperantza mantentzea bizi ditugun giro hauetan. Gaur eguzkia, ez Tolosan, ez Maulen, ez Bilbon, ez da... Ez da zangotzan ere. Zangotzan ere. Maite dut, eguzitako betarrekoen bila ibiltzea gabosoan. Las Ray-Ban no te dejan ver las lágrimas. Estoy tocado y voy a liarla otra vez. Voy a quedarme un día más en la ciudad por si acaso empiezas a entender. Idoia da Bilozkudun, Arratsaldeon? Arratsaldeon. Ui, gaur astrenak intzatuz, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hola, bai. Zein da zure maite duta? Nire maite duta da amonak egindako jertxeak. Oantxe bertan bat daukat jantzita. Ala! Asteburu neramak atea ditu armariotik jertxe zarpia nire amonak indako, eta eman dizkit probatzeko, aber zeintzu gatzaizkiten ondo, zeintzu gatu nahi duten etzako. Eta, nire amonako haintxe dementzia dauka, eta duela urte batzuk, ez dala gai ezer egiteko, edo komunikatzeko sikiera. Eta, badaukate zerbait, berea dana, zerbait egiteko edo sortzeko gai zeneko zerbait dute, eta hoi maite dut. Hala, sartu zanen irratia pentsatuet. Ui, jertxe berria. De estreno dator, eta ez dizut ezer esan, baina... Bida. Amonak indako. Amonak indakoa, ze polita. Polita. Las Ray-Ban no te dejan ver las lágrimas. Estoy cansado de perder. Necesito un amor. Idoia Dabilaren maite dutarekin, eta bere baimenarekin, bagoaz aurrera, hain zuzen ere, puri-purian tartean, aurkeztu behar dizkigun telesail eta pelikulak ezagutzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. When the jester sang for the king and
nik gauzat esan barriet gure entzulei, Aserre enago, baino hartu kuadernoa. Gero iristen da, asteburua, euritea, etxean geratu naia, zer ikusi ez dakizuela, eta zuek irratian idoiarekin aipatzen dituzu eta ze gomendatu zuen lehen gonda. Jo, buruzen ez gogoratzen, da ibiltzen naiz, gure draifen idoien begira, en plan de, adibidez, hau, honek itxurran zeukan, beste hau ikusita daukat, beste hau ez, atera kuadernoa eta puntatu, pixkat, ez? Venga, eta jarriko dizuegu gure sareetan, egingo dugu estoritxo bat, gomendioekin. Venga, ados, horrela errexago. Idoia, zuk esango duzu, nondik abiatuko garen, nondik helduko diogun, filmei dagokionez behintzat, aretoetara begira jarriko garelako abiatzeko. Bai, zineman aurkitu dezakegunarekin hasiko gara, lan izan ere ja estreinatu zen ostiralean, asteburu hontan ikusi ahal izan da, eta hemendik aurrera ere oraindik ikusgai egongo da. Lamp da A24 estudioaren film berri bat, Valdimar Johanssonek zuzendua. Eta izenak ja esaten dizue, Islandian kokatuta dago pelikula hau. Zer dan musikaren eragina, irudi hori. Elurra, Islandiako, ez dakit, landa ere mua, arkume bate bere amaren titik esnea daten, musika neutro edo musika alai batekin izan ziteken egoera bukoliko bat. Baina musikak ulertarazten digu hor, idoia arazoak badatuztela. Bai, bada pixkat, ez da beldurrezko filma, baina bai da inkietantea. Dauka hor bikote bat isolamendun bizi dana behaien landa ere mortan, ardiak zaintzen eta behaien lurra zaintzen, eta daukan argi hori, argia ez da juten inoiz, pelikula honetan, justo udara, udaberri udara da, eta akizuen ez Islandian eguzkia ez ezkutatzen, eta lortze dituzte olako tono berde urdin itzali batzuk, eta musikakin batea, lortzeu pixkat, berez ez da ezer inkietantea pasatzen hola, baino... Nahiko inkietantea da, arkume bat beroki eta loredun diadema batekin ikustea, Nei horrek ezin egona sortzen dit pixka bat. Esan nahetena, ez dala beldurrezkoa, ez daude sustok, espero ez tan zerbaitola ez zaizua azalduko. Baina bai badaukala kutsu hori, bada pareja bat, HK-ben murgilduta da ona, drama bat izan dutelako behien bizitzan. Eta alako baten behain ardi batek eukitzen du arkume bat berezia dana. Ez da sekretu bat. Arkume da erdi ume. Erdi, oida. Eta, bastante kuriosoa da. Eta, adoptatu egiten dute. Ni pixka tripak nastu zaizkit. Nahi iruditu zaitzu porporita. Bai, merezi du ikustegatik argumetxoa ume jantziekin. Jure idea pentsa, pollito! Artillezko jertxetxoekin eta... Ai! Eske, arkume bat artillezko jertxeekin da, guk pertsonaren... Bai. Baina esan dezula hortan enun pentsatu. Edo gu artillarekin ere. Bai. Ez aberdina. Baina logiko oso espezistetik ari ginen, ez? Bai. Vale. Ulortuta. Zua. Barkatu, jo, Zu baino, ez? Arrazoia dauka. Arrazoia dauka, baina alderak eta egiten hori nintzen. Bai. Niri trailerrak utzina bola pixkat, pelikulak gogorra behar du izan. Nahizetan momentu komiko batzuk ere antzematen diren horrez? Bai, gero agertzen da, gizonan anaia, eta aurkitzen da holako situazio batekin, eta pixkat behan bitartez, pixkat eszena komik, ez da komikoa berez, baina imaginatzen diteu situazioek beste gizon horren ikuspegitik, eta pixkat komikoa da ikustea arkume bat, ume jantziekin, eta pixkat humoretik badu zentzu hortan. Bado holako tesi bat, edo ez dakit nola esan, ikaspen bat edo, ez? Irakaspen bat. Azkenen behik naturatik hartu dute ume hori, eta eure ganatu egin dute, eta erakutsi nahi dugu, natura berez ez dala gaiztua, baina bai erasotzen ditula, norbera onurako erabiltzen
dutenak. Natura hori euren onurarako erabiltzen dutenak. Azkenan hartu dute zerbait naturatik, eta behientzako bakarrik hartu dute. Lamb, Valdimar Johanssonen pelikula, azaroaren 26an, ostiralean, aretoetan estrenatu zena, eta, bueno, hemen sentsazio anitzak eta denetarikoak utzi dizkiguna. Teknikoki aztertuko bagenu idoia, oso itxurana dauka argazkiari dagokionez, aipatu dituzu ezaugarri batzuk kolorearenak, argiarenak eta alde hortatik behintzat bai atentzio ematen du, oso onera, gero historiak berak, norberaren araberako igual, ez? Nola sentituko den norbera beste kontua da, baina... Bai, nahi izugarri ez egiten gustatu, baina, interesgarria eta estetikoki polita da behintzat ikusteko. Berazuk ikusita daukazu? Bai. Bale, orduan, gero, orain spoilerrik ez egiteko, gero galdetuko dizut, nola bukatzen den. Vale. Bagoaz, bigarrenaren bila. Que se passe-t-il? Je ne sais pas. Es la primera vez en Argentina, ¿no? Primera vez tan al sur. ¿Usted conoció aquí, señor de Kerman? Sí, que lo conocí. Usted tiene un estilo algo diferente, ¿no? Bueno, bigarren proposamena oraindik ez da estreinatu, ostiralen ikusi izango dugu aretoetan. Azor izena du eta Andreas Fontanak zuzendu du. Horizontes Latinosen egon zen zinemaldian, eta Berlinale jaialditik baita pasazan. Eta historiane kontatzen digu Iban de Wiel, bankari pribatu suitzar bat, Argentinara joaten dela diktadura garaian, desagertu egindan lankide baten lana ordezkatzera. Le calendrier indique un rendez-vous, peu avant son départ. Lazaro. Faire qu'on doit. Cela signifie faire semblant de n'avoir rien vu. De Wielek aurkitzen duan lurjaben, aberats berrien, aristokraten eta ofizial militarrek osatutako gizarte dekadente bat, eta beha dago kontaktuan olako jendearekin, nahi dutelako dirua Suitzara eraman. Horrelako jendea da. Eta kalean jendea atxilotzen duten bitarten, behien luxu eta erosotasun arten, duelo bat pizten da bi bankarien artean, eta metodo desberdinak baliatzen dituzte kolonizazio zur, baina gupidagabe batean. Wow. Mais dis-moi, qui s'avait mis dans le mille? L'Eldorado, enfin. Ça t'intéresse? Eta, bankari suitzarrak pixkanaka dezifratu beharko ditu boterean hizkuntza hori herrialde berri baten dago, eta bere aurrekoaren benetako eginkizuna. Ez dago oso argi bere lankide horrek zeitezun benetan. Eta trailerrak bai ematen dula puntu inkietante hori dena lasai-lasaia da. Baina bakizu hor itzaletan zerbait dagoela, ez? Pixkate diktaduran sentimentu hori hor notatzen da, hor presente dagoela. Aipatu nahi nuen, trailerra ikusita idoia, badaudela estetikoki ezaugarri oso markatu batzuk, argiari dagozkionez. Eta, zuk ez dago ez orain streaminga horrez? Bai, erikita daukat. Badago plano bat, hiru zaldun baso batean, Renoiren argazki kuadro bat izan zitekeena, izan litekeena, eta orokorrean badago argiaren erabilera, ez dakit, nahiko piktoriko bat, trailerrean zehar. Ez dakit horrela iruditu zaizuen, baina niri atentzio eman dit, pixkate argilunen joku horiek behartu xamarrak direla, edo oso daudela nabarmenduta. Certainement parti dans la précipitation. Hori zinemari dagokionez bigarren proposamena. Azor, aretoetan abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko egunarekin bat eginez, ostiralean, Durango atarian, lanak pilatuko zaizkigu asteburura begira, baina hortxe duzue, abenduaren 3an ezpada, horrengo egunetan, zinemetan ibiliko delako, edo akaso zuen herrietara pixka bat beranduago iritsiko da, edo ez da iritsiko, euskalo, baina hor dago proposamena. Eta aldiz, gironekin oso alpartuta bazabiltzate eta etxetik eta plataformetan ikusi nahi badituzu hainbat gauza, asteazkenean bertan Netflixen estrenatuko den aukera batekin abiatuko dugu telesaien bidea idoia. Bai,
JoJo's Bizarre Adventure da. Anime famatuaren denboraldi berria. Telesailak Joestar familia britainiarraren historia kontatzen du, eta bakoitzak badu botere berezi bat, eta horren bitartez indar gaiztoen aurka eritzen dira. 何やったの？なんでパクられた？無実よ。 Bueno, anime honek oso historia luzea du. Orain mendebaldean hasi da fama hartzen, duela urte batzuk, ja fama hartzen ari dela, baina mangak baditu urte asko, volumen asko, argitaletxe, Shueisha argitaletxearen bigarren manga luzeena da. Eta momentuz dauzka hau 5. denboraldia izango da animearena. Denboraldi bakoitzak jarraitzen du pertsonaia desberdin bat. Lehenengo denboraldian ezagutu genuen 1980ko hamarkadako Jonathan. Eta protagonista guztien ez izena da JoJo, eta horregatik izena du horrela telesaiak. Begira, ni naiz animezalea, baina asko gustatzen zaizkit espetxetan girotutako telesaiak. Osea, adibidez, Prison Break eta horrelakoak. Eta, egia da, aitortu hori eta anime aztetik ikusten, baina hau, badirudik, osea, kartzela batean gertatzen dela, ez? Edo kartzela asko ikusten ari naiz. Bai, denboraldi berri honen protagonista Jolene Cuyo, horti dator, hor JoJo badauka beak baita, Jolene Cuyo. Eta, bueno, bea eta bere bikotea autoistripu baten daude, izaten dute, eta peatoi bat hiltzea egozten diote Joleni, eta kartzelan sartzen dute 15 urtez. Baina berak dio, beak ez duela zer egin, ez? Hoi da. Hemen, idoia asteazkenen estrenatuko da Netflixen, baina ez da gizuk ikusi duzun dagoeneko zerbait. Ze Japonian estrenatu da. Idoia Japonira badaki, Japonen kontaktuak dauzka, ez da trampak egin dizkibuzun. Ui, kontaktuak dauzka, oi amor. Bai. Manejando el cotarro, esaten bezala. Bai. Ez, estrenatuko Netflixen Japonen baino lehenago. Barkatu, aldrebez irakurri dut gidoian. Bai, kurioso da, ze normalen olako gauzak, Crunchyroll bezalako plataformetan ikusi daitezke olako plataforma friki batzuk. Eta bada nobedadea justo denboraldi hau Netflixen estrenatuko dela, Japonen baino hilabete belenago. Hasieran 12 atal ikusi ahal izango dira. Eta gero esaten dutenez, behin Japonian estrenatzen dela, astero atal bat ikusi ahal izango da. Bueno, hortxe 3. proposamena, lehenengoa telesaili dagokionez, JoJo's Bizarre Adventure, Stone Ocean, Netflixen abenduaren 1 estrenatuko den, anime honen 5. denboraldia. Eta, esan dugu, gari ezaserretzeko eguraldiarekin buelta asko ezken dituela mango, baina urrengo proposamenak badu idoia pixkat ez dakit, garai hauetan argia ikusteko beharra eta lenguan, egon nintzen oso gertu, idazteko idoiari edo taldean, ez, telesail edo pelikula eguzkitsuak bururatzen zaizkizu pixkat behar hortatik, eta The Beach uste dut badela argi ederra ikusteko moduko idoia. Bai, baino sentitzez proposamen hau berandu ekarri dut, ze gaur zan azkeneko eguna hau ikusteko, baino irudite zait kuriosoa, ze egin dute A24 berriz ere lan bezala, hau ere beraiek ekoiztu dute, baina proposamena kuriosoa, ze jarri dute behaien plataforma propioan, aste batez etengabe, hasiera eta amaierari gabeko streaming baten. Adibidez, ni sartzen naiz orain web horrin, eta igual dago 7 minutun. Bai, hori da. Eta bukatzen denen ikusi duzu lehenengo 7. Bai. Bukle moduko bada. Bai, bukle baten dago. Eta kurioso iritu zait, proposamen hau, ze bada igual lehenoko zinema aretok bezala, ez? Sartze zinela asitazio honen, da gero esatzen hemen sartu geha, eta ja, teite zinean puntu horretan.
Nik beti esaten dudanean, eguzkia, ze guai, idoia etortzen esatu ez, baina gero drama dator. Hemen hainbesteko dramarik ez dator ez idoia? Ez, da Warwick Thorntonek australiarrak zuzendutako dokumental bat, bea 2019 isolatu zen ipar mendebaldeko kostan, Australian bertan, eta bere zinematografoan laguntzaz grabatu zuen bere egunerokoa. Sukalden, arrantzatzen, hor traktore batekin bueltaka ondartzan, eta ez dauka besterik. Bere zinematografoa alare ez da 8 milimetrotako kamara xar bat, Ez. Ostras! Eta, bueno, da, esperientza visual sensorial bat bezala definitzen dute 24ek. Eta, bueno, pixkat ASMR-etik baduet. Hoxe esan behar nun badu hemen ASMR puntu bat. I have no idea what I'm doing. Alare inigo ez dit beroa transmititzen, Ez? Nei bai. Beroa? Nei bai. Txabola hori eguzkia, argi luzea, ematen du argi hori ez dela inoiz amaitzen ere. Eta bere gitarra, eta ez timelapseak, eta... Bai, politia da, baina beroa nuke Ez, maindire txuriak eguzkia esnatzen. Esken nago eguzki behar batean. Hola! Welcome. Oioak, horki. Fucking welcome. Baina esan dezu, gaur zela azkeneko una, baina buklean baldin bago, oainik. Bai, baina hasi izan 22 eta gaur hartxaldeko 6etan bukatzen da. Gure hartxaldeko 6etan? Bai. Ez ikusi, bigarren kafean geratu. Ezin dezut ikusi. Ja, presak ikusteko alperrik izate. 24 bere ekoizpenak modu limitatuan estreinatzeko erabiltzen du plataforma hau, eta, bueno, seguro nik ikusi izango dugu beste nun bai. Beste aukeraren bat, ez? Bueno, adi biliko gara gure entzulei... baina gaina ordaindu egin behar da. Bai, Bueno, kultura ordaindu egiten da. Bai. Ez dela webgunea sartuta hor dago hasita, hoi ulertu dut nik. Ez, bada holako alternatiba bat aretoei, pandemian eraginez sortutakoa, Minari estreinatu zuten horrela, otsailean, eta, bueno, gero estreinaldia izan zuen, eta erain plataformetan dago. Etxo, niri oso visualki, bueno, bakizuten naizela pixkat, ez da gindu esan, unen eroa edo, baina visualki eman dit kriston gustazoa. Batez ere, astentzenean egiten borobila, ze ondo batea zaion. Bueno, ze ondo borobila, eta ze ondo zeon planteatuta audio ere hor, ez? Azaldu ondo, kotxearekin ari zen. Bai, barkatu. Ikusi dugu, streaming bidez ikusten ari zeatenek, alko ezen duten ikusi dugu trailerra, eta momentu batean astezan ondartzan, area guztia dagoen lekuan, bere traktorearekin edo ezagitzertzan, bueltak ematen, eta egin du horrela espiral moduko bat. Eta wow, izan da super ona hori, nekin dut zait. Hortxe duzu egituan, espiralarekin batera ipatzen una da, audioa ere, bere ahotsa dena dago. Hauta gero, And we do it again. Beste momentu batean zen. Bai, aurrerago berriro agertzen zen. Bai, behin baino gehiagotan ikusterako, baina bai, ondarretan badu puntu zen bat ere ez, gainera, ez dakit nahi eta eginda dago, baina ekaitza entzuten dugu trailerrean, eta horrengo planoa da, ez dakit, nola dira, zen lorategiak edo ondarrezko rastrilloekin eta erramintekin hola lantzeko moduko hauek, badakizu zertaz ari nintzen? Bai. Pixka sentsazio hori ez, linea vertikalak, zirkularrak, eta hemen espiral hola eder bat osatzen ari zen bera ondarretan da. Bai. Egia esan, bueno, oso gomendagarria. Norbait enteratzen balin bagara berriz ere ikusten aukera dagoela, abisetuko dizuegu entzule. Eta idoia dabilak, puri-puri antartea amaitzeko, badakar ez telesail eta ez pelikula ezten proposamen bat. Bonus! Pikmin Bloom. Bai. Olaxe esan baina ez da egite. Bai, olaxe. Hau da, Niantic Labs konpainiak sortutako mugikorrerako joko berria. Hauek dira Pokemon Go intzutenak, duela 5 urte. Eta, bueno, Ingress jokoa lehenagotik existitzen zen, baina, bueno, Pokemon Go lortu zuen bideo joko baten bitartez jendea kalea teatzea. Eta beste saiakera batzuk egon dira tarten Harry Potteren bat adibidez, baina, bueno, hoi ja iragarri dute itxiko dutela, betiako.
Eta, bueno, niantik etorri behar izan da berriz olako zerbait sortzea. Pikmin bideojokoan oinarrituta dago, duela 20 urte kaleratu zutena. Eta, bueno, Pikmin izaki hoiek zuri jarraika daude jokoan, mapan. Eta oinez zibilita lortzen duzu beraiek opariak ekartzea eta Pikmin berriak lortu ditzakezu. Adibidez, daukazu kimu bat eta 1000 urratxe egiten dituzunen beste Pikmin baten bihurtzen da. Eta, bueno, Pokemon Gorekin desberdintasuna da, Pokemon Goen bazenitun arrautza batzuk, eta ibiltzezinean irikitezian arrautza horiek, eta Pokemon bat lortzen zenun. Baina izan albo helburu bat bezala. Eta hemen ibiltzea da helburu nagusia. Eta beste desberdintasun bat da, Pokemon Gorekin beti pendiente jun bar dezula. Kaletik zoaz eta mobiari begira jun bar dezu. Baina... entzulak jokatzeko, mobilak egiten duten gabe kalea eskaneatu bezala, ez? Bai, hoi da. Zuzaz mapa batetik eta mapa hortan gauzak agertzen dira eta interaktuatu inbar dezu. Eta segun zeinek intzua zen, esan dizazuke, kotxeak gelditzeko errepiaten erdian ez duzula ezer ulertzen, eta batean mogikorratera eta Pokemon baten bila zaizu. Bai. Hemen hoi ez da gertatzen, ze azkenen helburua ibiltzea bakarri da, eta ibiltzen lortzen dituzu gauza desberdinak eta helburu desberdinak eta behin etxea iritsitako behidatzea daukazuzte lortu dezun, ez zea ibili behar kaletikan begira eta hor dago aldaketa nagusia. Askoz joku lasaiagoa eta pasibogoa da Pokemon Go baino. Nik aitortu behar ditzut Pokemon Go, Pokemon ez zait inoiz gustatu, baina Pokemon Go batea zuten eta instalatu nun ere mugikorren eta honintzan benetan engantzatutak. Horregatik gustatzen zaizuko pilotu bezala joatea kotxetan? Ez, ez zun balio. Gauza zan, arrautzak zen euskan, ez? Eta 5 kilometro itezen ditunen irikitzen zen, edo usten zala 5 kilometro, 10 kilometro, eta holako zerbait. Eta ibiltzen lortzen zen unoi, eta orduan jendea saiatu zen adibidez kotxen balin banoa, kilometroak azkarro egiten ditut, baina kontu bat ezan mugikorra ez kotxen zijoala, zindoa zelazu, eta etzala irikiko. Beraz, ez, kopiloton asuntoa ez da hortik. Iritik jute bali mazinean kontatze zitun metrotxo batzuk. Claro, ez motela gozoa eta etzun desberdintzen, ez? Kuriosoa zan, zeuden gero entrenatzeko lekuak bezala, eta orduan zure herrian X leku, eta, bueno. Orain, gimnasioak zianak Pokemon Goen dia kimu batzuk, eta lorek landatze baituzu bere ingurun, loratu egiten dira, lore batzuk. Eta ez dauka beste helbururik, mapa polita jartzeko. Eta... Bueno, Animal Crossing talakoak bezala, ez dakela berez helburu polita izatea, eta... Ni Pokemon Goera enintzen engantzatu, deskargatu nun eta enun ulertzen, tal... Eta, utzi nun alde batera. Baina, deskubritu nun, zegoela mobilerako, nik ezakit zer nekan Gameboyrako. Gameboyrako izango zen? Ezakit. Pokemon Ruby, zegoela mobilerako, eta horta bai biziatu nintzela. Eta pasa nun, berriro osoa. Eta ze gustura gatu nintzen. Eta mundu guztian kalian Pokemonak bilatzen, eta ni Pokemon Rubyarekin, etxean. Oso ondo. Aizu! Idoia da birauzkudun, espalin maio guztu beste zer kontatu behar, agurtu egingo zaitugu, eta beste zerbait esan nahi baduzu, esan, Ez, nahiko. Zuek entzuleok apunteak hartu dituzue, euria luzerako datorreta. Zinemetan Lamb eta Azor telesaiak Netflixen Jojo's Bizarre Adventure, Stone Ocean, eta nagoeneko biletu beharko duze nondik ikusi, 24 The Beach. Eta, Pikmin Bloom ere egokia da xiraun bat hartuta kaletik ateratzeko garai hauetan. Oso xelatua dia. Iguai da. Iazan politia da. Idoia da birauzkudun, mila esker. Zuei. Aio. And in the streets the children screamed,
The lovers cried and the poets dreamed, but not a word was spoken. The church bells all were broken, and the three men I admire most, the Father, Son, and the Holy Ghost, they caught the last train for the coast. The day the music died, and they were singing, bye, bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. They were singing, bye, bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ingurumen gaiak landuko ditugu komunikabideetan, eta nola lantzen dira ingurumen gaiak? Edo hain galdera orokorra eta inpertsonala izan gabe, nola lantzen ahalegintzen zarete? Nik hola irakurketa orokor bat egitekotan bai nabarmenduko nuke aldaketa handia egondala Davidetan ingurumen gaiak lantzeko garaian. Lehen izaten ziren egunkarietako hutsunak betetzeko gaia edo hitzaki bat besterik ez da. Nik uste dut bigarren mailako zientziatat ikusten zala ingurumena edo bigarren mailako interesa duten albiste modura, ez? Baina hori aldatu indala eta orain benetako albiste bihurtu diala, ez? Imaginatzen dela, azkenean egoerak behartu gaituelako, ez da, hor larrialdi baten aurrean gaude, klima larrialdi baten aurrean, biodibertsitate galera global baten aurrean, eta azkenean horrek ekarri du albiste izatea. Baina, zer da gertatzen den hemen, badirudiela, espektakuloaren gizarte honetan, albistea beti izan behar dela zeozer ikusgarria, ez da? Eta arduan, ingurumenari buruzko informazioa, gehienetan katastrofistatzat jotzen da. Nik ere bat egiten dut horrekin guztiz. Uste dut gure Davideon egiteko garrantzitsu bat, larrialdi honen kontestuan, badela ereduak ematea. Eta askotan adituak esaten ari zaizkigu larrialdi hau benetan hila bizikoa dela, aldaketak egin beharko ditugula bai ala bai, ez? Eta esaten ari dira gure kontsumo eredua eta gure bizimodua aldatzen hasi behar dugula ja benetan, ez dela aukera bat. Eta nik uste dut guk transmititu behar duguna dela aldaketa hori egiteak zer onura ekarriko dituen guretzat. Ez hainbeste beldurretik, baizik eta ze aukera daude hor guretzat. Krisi ekosozialak ez dizulako postaxola. Gelditu makinak, astelenetan arratsaldeko 7:00. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Kantonekin goiuri nik antzeman dezaken nola zoazen. Bai? Egizu nora guazen? Bai, gure emozioak lantzera. Noski baietz.
gure emozioak lantzera. Ze guk sekulako zortea daukago. Emozio terapeuta bat etortzen da gurera bi aste zain. Eta gurekin hitz egiten du, eta gure galderak erantzuten ditu, eta batzuetan berak egiten dizkigu galderak. Baino, guztiok ez daukazue berarekin horrela aurrez aurre egoteko zortea. Baino, bai, aukera baduzute. Zeinetaz ari gara, Dona Apellaniz Nietori buruz. Dona Apellaniz Nietori buruz. Educando la emozioneko Dona Apellaniz Nietori buruz. A ber, zer da Educando la emozion zen hortik? Badimen emozionala garatzen laguntzeko sortutako proiektua. Donak sortu zuen, Dona da emakume donostiar jatorra, adimen emozionalean aditua, emozioterapeuta, hezitzailea, eta bereziki garrantzitsua hau interesatuko zeizue umeak dituzuen entzat, hezkuntzaren mundutik datorrena, hau da magisteritzan diplomatua da. Eta nola egiten du Donak lan? Terapia familiar eta individualen bitartez. Batzuetan egiten ditu, norbanakoarekin, pertsona bakar batekin, eta bestetan familiarekin. Askotan egiten du lan familiekin. Ze emozioak, askotan izaten dira, zerbaiten erantzuna bilatu nahi balin baduzu, atzera begira hasi behar dugu, eta hezkuntzara begira, eta ume ginenean, eta ze hezkuntza jaso dugun, eta ze erlazio mota ditugun gurasoekin, edo zaindu edo ezi gaituztenekin. Beraz, terapiak egiten ditu, taldean baita ere. Taldean esan nahi dut, familian. Interesatzen zaizue? Badakit erantzuna dela, baietz. Baina nola egin behar duzue? Berarekin harremanetan jartzeko? irubebikoitza.edukandolaemozion.com webgunean sartuta, edo abildua Educando la Emozion, Instagram eta Facebooken, edo bestela, bidali email bat, info@edukandolaemozion.com elbidera, edo idatzi WhatsApp bat, edo Telegram bidez, 699-813-152 telefono zenbakira. 699-813-152. Eta bestela guri idatzi desan nahi zuen, nola jarri behar dugu Donarekin harremanetan, eta jarriko zaituztego. Keep calm and bigarren kafea. Zazpi minutu arratsaldeko 5 izateko, eta gu bagoaz emozioetatik ekonomiara. Naiz eta ekonomia askotan aipatu dizuegun, eta hilabete askotan irati trantxe ekonomialaria gurekin izan dugu ekonomia hitzak eta kontzeptuak izan ditzaken adar guztiak ere beste modu batera ulertzeko. Eta horregatik pentsatu gure entzuleak nahiko prest egongo dira ekonomialari euskaldunen bigarren biltzarrari buruz aritzeko. Batez ere, badugulako telefonaren bestaldean, H-tik 2 ora izenarekin izan den, bigarren biltzarronen inguruan, argia jaurtu dezaken pertsona bat. Oskar Arantzabal, Udako Euskal Unibertsitatearen ekonomia saileko arduraduna da, eta bigarren biltzarrau antolatu dute, Udako Euskal Unibertsitateak, ekonomisten Euskal Elkargoak eta Euskal Herriko Unibertsitateak. Eta esan da bezala, telefonoaren bestaldean dugu, Oskar Arantzabal, arratsaldeon eta ongietorri bigarren kafera. Bai, arratsaldeon. Aipatu du ekonomialari euskaldunen bigarren biltzarra dela, eta horrek ulertarazten digu lehenengo bat ere izan dela, eta esan dugu pres gaudela jakiteko, baina uste dut azalpenare behar duela, ez? Zer da ekonomialari euskaldunen biltzar hau, bigarren hau zergatik, eta nondik sortutakoa da, ze bigarrena izanik ere uste dut oraindik jende askorentzat, ez ezagunare izan daitekela, Oskar. Bai, gure lehenengo kafea nolabait esateko dela 2 urte izan zen, Donostialdean. Eta ordu hartan lehenengo biltzarra burutu genuen, batez ere gure buruarekin genuen zor bategatik, ez? Gure aurreko belaunaldia saiatu izan zen alako zerbait antolatzen, baina ez dago masa kritikorik ez islari aldetik eta ez da entzulen aldetik ere, ez? Orduan bizka gure burua ez da gizuritzeko, edo zea. 40 pertsona inguru elkartu ginen hartan, eta oraingoan bigarren biltzarra hontan Bilbon burutu egun aurreko ostialean 50 gora. Beraz, progresioa uste oso interesgarria dela.
Eta esan beharra daukat, ekonomia beraren nahiko afektiboa edo emozionala izan daitekela, neurri handi batean konfiantzan oinarritua dagoelako. Eta beraz, oso psikologikora izan daitekela neurri batean, Ordu hartan, nik uste aukera eman zigula elkar ezagutzeko lehenik eta behin, eta, saretxo bat antolatzeko, posta zerrendekin, eta gero elkarren trukeak egiteko zala. Eta orain pixka gehiago sakondu dugu, gai monografikoago baten, Kasuntan, askoren kezka dena, klima aldaketa, eta energia, eta horregatik lelo aukeratu edun atxetik diora, hidrogenotik bioekonomiara laburpen gisa, eta hortan zentratu dugu gehiago gure esportzuak. Naiz eta gaiak oso zabalak izan diren, Hor ere baduzue, ekonomialari euskaldun bat aintzat hartu edo urtero pixkate, zuenera ekartzeko joera, eta horten hain zuzen ere Federico Kruzwig izan da hori, ekonomiatik garatagore asko eman zuen gizona, baino, akaso beste askorentzat ez ezagunagoare bada fazeta hori eta ekonomiaren arloan ere asko eman zuen figurare bada. Alaxe da, egiten eguna da, omendu nola edo ala, ekonomia euskaldun bat, oen dela 2 urte gurutzan solo izan zen, Gipuzkoarra, eta oengoan, kasualidadea Bizkaitarra zela gertzena, gurutzen ari gara baitare Krudigen mende hurrena, eta hortan txertatuta egok ikusten genuen. Egia da, jende askorentzat ez ezaguna da Krudigen ekarpena ekonomian, baina adibidez Baskoniatik hasita 1973an atal oso badago horri dedikatua. Sektorek aztertzen du, enpresa izenak emate ditu, garai hartako diktaduran menpe zegoen ekonomia bat, espoliazio koloniala izan zen behar bada oso nabarmena, datatuak emate ditu horren arira, eta bera proposatezun, Euskal Herri zabal baten euroeskualde moduko bat, iparralde eta hegoalde, eta areago historian zehar Euskal Herri egin zerikusia izan duten beste lur batzuk, Errioxa adibidez, edo Akitaniako lurrak eta bertan sartzea. Eta gainera, gero denborak demostratu du, 50 urte geroako adibidez, The Economist, aldizkari batek egin zuen analisi estadistiko bat, eta neurri batean esaten duna da, estadurik egokienak, ikuspegi ekonomiko batetik, optimizazio bilatzaldera, 3 milioi eta 5 milioi artekoak edo omen direla, Eta horregatik adibidez, Eskandinaviako sozialdemokrazia, Suedia eta Danimarka, eta hainbat herrialdea agertzen beti rankinetan, produktiboenak bezala edo eraginkorrenak, Eta orduan hortik. Eta gero beste liburu bat ere badu Krudigek, 1984an, idatzia, Computer Shock, eta bertan berak aipatzezun iraultza zibernetikoa zetorkigula, hardwarea eta softwarea, eta azken batean bizi dugun digitalizazio guzti hau. Eta harrigarria da, nola, dela 40 urte pertsona batek alako aurreikuspenak edo prebisioak egin zitula eta gero bete indiela, Kontzeptu hori hortan ere esako nuen. Kontzeptu oso konkretuekin, Oskar, zuk aipatu duzun software eta hardwaren kontzeptu parekoak edo plazaratzen zituen dagoeneko, oso visionario edo oso aurrekari izaki, izanik? Ni horatzen naiz, garai hartan, grabazio batzu dauzkagu, bideoak eta ezko telebistan, edo beste zehatzetan, egin zizkon elkarreketak, eta kazetari esplikatu izan marrizate ziren, ze zan nahi zuten hitzoiek. Artean ez ezagunak zirelako, Eta gero ere kurioso izan da, soziologo batekin harrematan jarri ginen, berak ere, Krudig asko miresten duen horietako bat, eta berak egin ziren irakurketa soziologiko bat, nolabait ere proletargo zibernetikoa sortu delakoan, Hau da, pandemiarekin adibidez ezautu izan dugu, telelana, eta oso kontzeptu berritzaileak eta hola, eta neurri handi batean, teknologia guzti horrek eta albidetzen ditulako, Guk biharko saioan tarte askeniko diogu, gure kolaboratzaile den Juan Ignacio Artxoagari izan duzuelako, jardunaldi hauetan, aintzinako euskal kolektibismoaren inguruan, eta mitologiatik ekonomiara, edo horrela izendatu du bere hitzaldia, eta harren inguruan hariko zaigu, baina izan dituzue, beste asko, tailerrak, ez dakit, hausnarketa espazioak, denetarik azken finean, jardunaldi osoko biltzar honetan, Guzti hartxaldeko eta Bazkaria tartean, eta Bazkarian ere, betik gai informadak badira ere ateatzea. Lehen aipatu izuet, aparte Krudigen omenaldi txiki hori, hidrogenetik bioekonomiara
Itzaldi nagusia Iñaki Dorronzorok eman zigun, Eusko Ikaskuntzako lehendakari hoia, bera ingeniaria da, eta, kooperatiben inguruan asko ibilia tola, eta, oso garbi erakutsi zigula, ze plantamentu da den, eta nola jungaitezken, da, zea. Baina hortaz aparte ere, landu genuen azkunde problematika, ez dakit oso pilpineko gaia da, ez dakit gure planetan oraino iritsi daiteken, eta, mugatua dela, eta, noiz baite, ez dakit toperen bat jarri barko zaiola, edo gauza beste modu bat zein. Eta gero ere aztertu dugu neurrendi baten genero arrakala, ez? Adibidez, lan merkatuan, ez dakit, soldatak eta langabezia eta nola emakumezkoen kasuan, esatxo eta palago dela, eta gero administrazio kontseilutan ere, emakumearen presentzia, ez? Horran uste dugu, nahiko osatua ditu zaigula, eta bazkalostean, esan dezuen bezala, tailerrak egin ziren, sakontze tailerra ditu izan genion, bata zen Kurrubigen da Juan Ignaziok planteatu zuen hori antzinako euskal kolektibismoa edo komunalismoa. Baskonian komunalismo hitza askotan agertzen da. Eta oso horreza hori esplikatzea, ez dakite garai batean biltzarreak eta zeuden da erabakiak beti gora hartu ziren, ez? Edo auzolanak, kooperatibak eta bere esplikazioa dute. Gure antzinako pentsamendu hortan, berak dolmeniko ditzen dio, trikuarrietan oinarritua, ez? Aurre historiako elementu horiekin. Eta gero beste tailer bat egin genuen ere kooperatibismo modernoari buruz, eta bertan adibidez olatuko peko jendea etorri zitzegun. Beñat Irazuegi izan zuenean ez? Beñat Irazuegi hain zuzen ere, bai. Eta asmoa genuen Goienerreko jendeara ekartzea, baina, azkenean badairu presaka edo dabiltzala, eta bazter guzietatik itzaldiak, eta, ez genuen lortu ibilnaririk. Baina, gero bertan partartu zuten ere, kooperatibetatik gertu dabilen jendea, eta oso interesgarra izan zen ere, bai. Gure entzulearentzat, bai, ez barkatu, gure entzulearentzat esan Goienerren errealitatea ezaguna dela, inoiz ere gurean izan direlako, beraz, kokatu dituzte, bai. Horren horregatik egiten du pixkat historiatik hasita, baina gero etorkizuneko proiektzio hori ere bai, ez? Ez gaitezen momifikatu denok eta historian hor gelditu. Eta bai, nik uste valorazioa oso positiboa, esan dedan bezala, kopuru aldetik, Donosti baino jende gehiago hurbildu zaigu, bai izlarien aldetik oso posi gelditu zilako, gero streaming bidez ere grabazioak egin ziren, eta hori dokumentu moduan hor gelditzen da, eta entzulen aldetik ere, gero bakoitzak aukeratu zuen ze tailer nahizun, eta, ze itzalditan parte hartu dutala, eta, oso valorazio positiboa denon aldetik. Eta hirugarren aia, bidean. Horixe galetu nizun, bai? Normalean hemendik 2 urtera izango da, ez dakite pandemiak tarteko eta zea guztiago getola, eta modu ibiltarian egiteko asmoa dugu Euskal Herrian zehar. Donostin hasi ginen, behar errexena zelako edo Euskaldunen kopuru gatik etola, Bilbon egin dugu urtengoa. Eta urrengoa, ez dakit, printzipioz gazteizen izan daiteke, eta gero, pixkanaka, Iruñean, Baionan, eta joango era zabaltzen, baina, eta bitartean, bai asmoa dagoela lantalde modukoak edo osatzea, gai konkretu batzutan jendeak interes erakutsi dela, pentsioen problematika, eta hori nola bideratu daiteken, eta, beti ere euskeraz, eta, gure mundu ikuskerarekin, Oskar Arantzabal, eskartzen dizugu, guretzat hartu duzun denbora, baita egiten duzuen lan hau, eta 3. hori badatorrela jakinda, izango dugu aukera gehiago hemen 2. kafetxo hartzeko, eta aurrez aurre luzeago eta lasaiago ere, alako erronkei eta heltzeko behar bezala. Ala bebi. Eskerrik asko izan ondo. Eskerrik asko zuei, bai, laster arte, aio. Y no acaba de prender. Urtarorik gabeko lorategi Ximeldua dirudi paseoa apenas Pandemiak eta honi aurre egiteko izan ditugun aldaketak gauza asko murriztu, urrundu eta kendu dizkigute. Baina badago zerbait ez dena desagertu. Kasu askotan indartu egin dena. Laguntza izan dena pertsona askorentzat. Sormena. Dekoloratu eta alboetara apartatu dira. Terapia edo adierazpen moduan, sormenaren aria noizbait korapilatu eta ia zirpildu egingo zen, baina inoiz ez hautsi.
Eta horregatik, inoiz baina garrantzia gehiago dauka sormenari espazio abstraktu eta fisikoak emateak. Sortzaileak elkartu, beraien artean elkarbanatu, eta noski sortu. Irudimenari itxura edo ahotsa eman, eta ahots baten oihartzuna jasotzea. Txingurri eta xomorroei bidea. Ahots baten sormen jardunaldiaren itzulera izango da aurten, abenduaren 27-tik 30 amaiurren. Aurreko urtean formatua aldatu eta egun banakako 2 saio antolatu zituzten. Aurten, berriro 4 eguneko egonaldira itzuli dira. Antzerkia, bertsolalitza, kantagintza edo literatura edozein motatako sorkuntzak egiten dituzten gazteentzat sortu zituen mintzolak egonaldi hauek. Eta gaur, gurekin Eider Perez dugu, berak azalduko dizkigulako jardunaldi honen nondik norakoak. Ongi etorri, Eider. Kaixo. Arratsaldean zer modu zaude? Oso ondo nago, bai. Bueno. Eskerrak, kafea eskaini dugu, ez du nahi? Hoi da. Baina guk eskaini dugu. Igual iritzi aldatu du. Eska, azken alian botatze gute pixkat bronka, ez dugulako eskintzen. Nik eskartu dut eskaintzen. Baina eskartu dut ja kafea. Bueno, bigarrena da berez, ez? Ala behar luke, bai. Venga, gero igual hartuko dut. Eskarketata gero. Bueno, esan dugu, ahots baten egonaldiak bueltatuko dira, bere formatu zabalenean. Eta hauek, egun hauek daude eskenita edo zuzenduta gaztei, zehazki aurten zuetako norbaitek izena eman nahi badu. 1989-tik 2006 urte bitartean jaiotakoi zuzenduta. Zergatik egiten dira jardunaldi hauek gazte hoiei zuzenduta? Lehen esan duzun bezala ez espazioak sortu behar dira eta bai iruditzen zitzaigun, bai mintzolatik eta Euskal Herriko Bertsozale elkartetik eta ikastolen elkartetik ere, hor elkarlan moduko bat da. Behar zela espazio bat adin horretan. Zegia da, agian, txikiagoa garenean, badugula eskolan eta orokorrean, aizialdian, agian, ez dakit pinturatik, bertxotatik, olako eskaintza bat, eta helduagoa garenean, gure kabuz bilatu ditzakegula espazioiek. Eta agian bai egon daitezkela. Baina gazteen kasuan, gaztetxen kasuan, 15-22 urte bitartekoan, baliabideak eman behar dira, zagian ez da hain erreixa beraien kabuz astea hortara. Ez? Eta, horretarako sortu genuen. Gaina, adibidez, bertsolaritzaren kasuan, badaude udalekuak 18 urtetik aurrera ere, ustez, 3 urtez jarrai dezaketela. Baina, hau ez da mugatzen, bakarrik bertsolaritzara. Hori da, bai bertsozale elkarteak horre, elkarlana sustatzen duela eta aurten antolatzaile nagusia dela, baina bertso udalekuetatik aparte, ikusten genuen behar zela beste disiplinekiko ere lan bat. Askotan, egia da, sormenean, zerbait sortu nahi duzun momentu horretan, gure irudite dirian, badagola horre espezializatzearen gogo bat edo sinismen bat. Eta, ikusten genuen ez, interdisciplinartasunak ekartzen duen aberastasun hori, reforzatu behar zela da. Bertxotan egiteko, agian literaturatik ere, jaso dezakezu zerbait, kantu gintzatik ere bai. Eta antzerkitik zer esanik ez, gorputzerako, eta horrela, disiplina guztien interakzio konstante batean. Eta hori nahi genuen aldarrikatu. Orduan, sormenari begiratzeko momentuan, pentsatu genuen, udalekuetan, adiz bertsolekuetan, hau egin daiteke, baina behar dugu bertxoetatik aratago di joan zerbait. Eta horrela sortu ziren sormen egonaldi hau. Eta egia da, ni ala izun, hauetara. Eta ni gaztean nahi. Gazte! Ni gozat esango izut, hau, niretzako erasoa ez da. Nik asumitzen dut ja, 30 batutan, bizitza, tira. Baina goiuri entzako hau dan bateko izan da. Ez. Nola? Ez duk ezingo dezu jun. Nik 21 bat ditut. Ez, baina egia da, nahi igual bai gertutik ikusten ditu dela,
batzuk, jun izan dien batzuk ezagutza ditutelako nik zuzenean adibidez. Eta bai iruditzen zitela, gazten artean badagola sortzaile asko, baina askotan, hori ez, espazioak behar ditugula edo ez ditugula baliabiderik, ez bakarik espazio kontutan, hau da, leku bat edo norbaitek guri kaso egitea, baizik eta ez daukagula nola ez direlako beti okerragoak. Egin, ez dago laguntzarik, ez digute askotan espazio, baina ez dut esaten leku, espazio hori guri ematen, eta askok egiten dute kriston lana, behaien etxean eta behaien etxean geratzen da. Nik uste dut gertatzen dena dela momentu batean, sormen munduan, 18 urtetatik aurrera edo, batean zure moduak sortzeko dira diru laguntzak, dira, denbora guztian lehiaketak, eta egon behar oso instituzionalera begira, eta horren arabera alduzu sortu, baino gainera, diru laguntza hori lortu arteko sormen guztia, ez dela holako ez jakintasun bat, eta gainera, zintzoa izan da, ez duzula ordaintzariri jasotzen, eta pixkat sartzen zera hor bukle moduko batean, ez? Eta gaztetxoagoa zeanean, alduzu sortu, baina, aber nun gelditzen diren sortutako gauza horiek, bazuk esaten duzuna, ez? Literaturan, antzerkian ere iruditzen zait, badaude horrelako gauzak, adibidez, literaturan okurritzen zait, Urruzuno literatur sariketa, hor lortzen baduzu sari hori, zoaz bidai batean, eta nik deitzen diot, 3. denbora bat, 3. kafe moduko bat dela. Zuk sortzun duzuna eta zuk egiten duzuna dago, bideratua nunbaiten konpartitzeko, kolektiboan sortzeko. Eta sormena ez bada kolektiba, nik ez diot zentzu handirik ikusten ez, eta horrelako espazioen behar horretan, hau bada, hori, 3. momentu hori danak elkartzen direna, sortzen dutena elkarrekin, eta batez ere elkar banatzen duten kolektibora bideratua. Eta hori, gero, gaztei ja pasadien inguruan pixka bat, adibidez, aurrek urtean, pandemia bete-betean ginen, eta, formatua moldatuta, baina egin izan zenuten. Nabaritu zen pandemiaren eragina behaien artean, esanet, bai behaien sormenetan, bai eta ezakit asko hitz egin zuten behaiei nola eragintzien sormena edo arteari begira, hitz egin zuten asko edo komentatu zen, edo besterik gabe, izan da bizipen bat eta listo. Nik uste dut zegoela gogoa, zegoen gogoa elkartzeko, zegoen gogoa egiteko, eta igual izan daiteke paroi hori motivazio bat gero jarraitzeko egiten. 7 edizio egin ditugu, eta hasieran ziren hori 5 eguneko egonaldiak, imaginatu, juten gara terpetxe batera, daude gazte pila bat, 40 eta piko, gehi ezitzaile talde bat, eta dago horrelako gogo bat egoteko, da udaleku formatua, baino pixka bat formalago esan nahi dut, ez dela denbora guztian jolasak egiten darla, daude espazioak sortzeko eta horrela. Eta gero datoz gonbidatuak kanpotik. Normalan izaten dira 5, 2 bertsolari, musikari bat, antzezle bat eta idazle bat. Eta orduan, etortzen ziren egiten genizkien elkarrizketak, adibidez, imaginatu, dator Arkaitzkano edo Anari edo Eneko Sagardoi, eta zen elkarrizketa zati bat humoretik. Orduan hor bai dakagola udaleku kutsu pixka bat, beste zati bat seriotik, baina informatibagoa, eta beste zati bat zen intimotik. Orduan batean hurbiltzen zara horrela ere gonbidatuen gana oso modu, goxo batean, guai batean, eta horre guztiak ekartzen zuen giro bat. Eta COVID-arekin, momentu batean iaz esan genuen, ezin dugu lortu ez, lehen lortzen genuen hori nola egin dezakegu. Eta erabaki genuen 2 egunetara murriztea, ez da egonaldi bat izan, baina, uste hartu zutela oso gustora. Eta hori, eta horten zorionez, bueltatzen gara lehengo formatura, eta gogoa dago, nik uste gogoa dagoela. Lehen genukan ere gogo hori, berriz, pizteko. Nik uste orokorrean ez, pasatzen dela gizartean, gogoa dagoela, leheno mikrotik kanpora ere komentatu egu atzoko finala, eta egia da, giroan, bazeon gogoa, bazeon horrelako plaza bat,
beteta ikusteko gogoa. Egia esan, nik batez ere, berriro, ikusten den nire ingurukoen gan hori asko, batez ere musika talde bat dakana. Jo, eske zegu duela urte eta piko eta ziginen duela urte terdi. Eta egia da. Eta, gonbidatuak aipatu dituzu, aurten ere gonbidatu finak, dezkazute. Bai. Aurten, esan. Ez esan behar nuen finak eta gainera berrikuntza bat jarri dugu aurten, eta da, lehen esan dizuet interdisciplinartasuna eta horrela. Lehen etortzen ziren egun bakoitzean gonbidatu bat. Eta orduan eskaintzen genien atxaldea, beraiekin eta horrela. Eta aurten, esaten genuen, gaude denbora guztian aldarrikatzen sormena gurutzatu behar dela denbora guztian, bata bestearekin, eta ekartzen ditugu banaka, orduan zerbait aldatu behar dugu hemen, eta egin duguna da 4 egun dira, orduan, lehenengo egunean gaude gu bakarrik, taldea, prestatu, sortu ditugu ja olako ekintza batzuk, sekretuak direnak, juten denarentzako sorpresa zartzeko, baina, egoteko taldea bera eta sortzeko. Eta bigarren egunean datoz, antzerkitik Intza Alkain, aktorea, orain formoleen duela gutxi Intza dator. Eta gero bertxotan Anela Baka bertxolaria eta gai jartzen Maialen Belarra gai jartzaia Nafarra. Orduan, interdisciplinartasun horretan eskatu dieguna izan da. Intzak proposatu beharko ditu antzerkitik postura batzuk, edo agian irakurketa dramatizaturen bat, formoleko antzerkiko testuren bat, edo beak ekarriko du zerbait. Hori jaso, Maialen Belarrak bihurtuko du gai, eta hanek egingo du kantatu. Ingo du, edo bakarka, edo ariketa baten bitartez, edo gazteak ere animatzea berarekin kantatzen. Zeba daude hor, Euskal Herriko eskolarteko finaleko batzuk, eta bestela ere, eta hori, olako mix bat, eta olako esperimentu bat. Hori bigarren egunean. Eta 3. egunean datoz elkarrekin musikatik Miren Narbaiza, Mizeko abeslaria, eta Napoka Iriakoa, eta gero Joseba Larretxe komikilaria. Eta bien artean, espero dugu, ez dakit oraindik zeingo duten, sorpresa, hori da, baino seguro, bomba, itzela izango dela, eta egingo dutena izango da, hori. Josebaren marrazkiekin, eta komiki gintzarekin da horrela, Mirenek musika gehituta, olako ikuskizun bat. Gazte gisa ez, baina begirale sukaldari gisa... Begirale sukaldari. Hori zaten da normalean gure kontua, jende asko apuntatzen da, eta pozi gaude horrekin, baina egia daia 22 edo bukatzen direnean, jende asko esaten digula, ez? Posible gara apuntatuta. Beste batzuk sortu beharko dira. Bueno, sortuko dira besteak. 3. adinerako. Egin dezu farra, begiralen sukaldari horrekin, baina nigo atzen ez neudalekuta juten nintenian, azkenian itenula behaiekin harremana berdina, edo inkluso gehiago begirale askorekin baino. Ze batzutan izaten dira hola saltxeroak, ezakitzetan. Sukaldariekin? Bai, etortzen dira zure gana, ezten dira adarra jotzen, da gauta bestia, eta... Ni junaiz udalekutara begirale gisa, eta junaiz beste udara batzutan sukaldari gisa, eta... Eta igual hobeto. Eta gainera, sukaldariak ekipoaren parte dira. Guk ez hitzaile taldea esaten dugunean, sartzen gara, ez hitzaile gabiltzanok dinamizatzaile, gehi sukaldari eta sukaldariak, adibidez dakit, badira ere, dago Malena Menabar ilustratzaia sukaldean, edo Ander Perez ez bertxotatik ere datorrena, eta ekipo osoa nahiz eta sukaldan ibili do jolasean, da sormen mundukoa. Egia esan, nik ere, badakatu hain derrepente kristongo juteko, baina esan dezuna ez, interdisciplinartasuna. Bai, eskerrik asko. Nik asko errepikatzen. Eta, favore egin dizu, baina empatiatik, ze behin hitz horrekin trabatzen zehala, oso zaila da aurrera teatzea. Hobe da beste norbaitek esaten balin badut, aurrera egitea. Baina... egia da gaztentzat ere olako jendea ez, ematen duna diela urruti tokatzen zaizkigunak edo, eta berez ez, jende oso jatorra izaten da orokorrean. Behaiek gazteekiko ikusten dutena zoi noizbait transmititu dizute, hola, badakazu anekdotaren bat, hola... Gonbidatu egin buruzari zara? Bai, pila bat. Izaten da oso momentu magikoa, lehen adibidez, egun ginen, aterpetxe zaldat izan dugu, ongera Azkoitian, Sastarrainen, ia Zazpeitian, eta aurten Amaiurren, eta
beti giroa izaten da, gonbidatu bat etorri, gurekin pasatzen du arratsalde gaua, eta ondoren kotxera igotzen direnean, beti esaten digute, zer daukazu hemen? Osea, zer dau? Ez da, gu, orduan, emozionatzen gara ere, esan ez, eske ez da txantxa, ez? Olako gauzak antolatzea, eta hemen sortzen den hori egitea. Eta anekdotak, esan ezakit baten bat, erdinegarrez emozionata sartu izan dela kotxera, eta gero, egiten dugu adibidez, errituala edo aurten egingo du gere, deitzen diogun hori, eta da, gonbidatuak datozenean, bukaeran ja despedida modura eskatzen diogu gazte bakoitzari idazteko paper batean nola sentitu diren edo zer jaso duten. Eta paper horiek jasotzen ditugu, sobre batean bildu eta gonbidatuari eman gero etxean irakur dezan. Eta orduan, bueltan jaso izan ditugun mezuak oso potenteak izan dira. Ze polita. Ze polita. Jakin gabe mezuetan zer dagoen ere mugitu zaigu, bai? Gero ere, egonaldietara di joan gazte hori, izaten da, gogotxu di joana, nahi du ikusi ere, gonbidatuak nola sortzen ditun gauza horiek, gonbidatua esaten dugunan da profesionala, hortan lan egiten duena. Eta adibidez, gozada, da ikustea, Danele Sarriuarte etorri zen urte batean, adibidez, Elgoibarrenera ubixan egon ginen, eta erakutsi zigun novela posible baten hasiera, baina erakutsi zigun Word bat ireki, eta esan bitu, ni hemen nahi naiz. Honekin nabil. Hori da, honekin nabil, eta honekin nabil ez da, nago ezakize paretean, ezakizen bat postit jarrita, ezakit nola eta editore bat, ezan, hau guztiak Word batetik hasten da, ez? Ordan, zuek ere egin dezakezue, pixkat hori zen, ez? Da, Anarik ere adibidez esan zuen, nik akorde gutxi dakizkit. Baina honekin, hau atera dezaket, ez dezula zertan, ez? Bilatu ezakize teknika, mai. Bueno, beti lortzen da horrelako hurbilpen bat gazteekiko eta horrelako mezu bat dela nahi baduzu egin. Jode, benetan, ze polita, gutaren emozionatuko gea, jungabe. Aizoe, igual, noiz behit gombidatuko gaituztegu. Hala? Baliteke. Ze pretenzioso. Ez, baina, benetan dela hola bizitzeko, ez. Eta horren arira, nik pentsatu dut, honen inguruan pentsatzen ari nintzela, esan dut, ni izango banintz agian pertsona bat ez dena ausartzen, ez horrelako pausoak ematera, eta apuntatuko nahi zontara, eta jongu naiz bakarrik. Jende asko agian eukiko du beldurra, eskenik agian ez dakit abesti bat sortzen baina gustatzen zait asko, edo ez dakit liburu bat idazten baina nik nire etxean idazten dut pila bat, ez dezue bilatzen perfil bat, ez da? Jendea animatu gure entzuleak, gure entzule gazteak, mesedez. A ber, sormen egon alditara juteko, ez duzu jakin behar bertso bat goitik bera buruz, ez duzu jakin behar instrumento bat derrigor, eta izan behar idazle famatu bat. Besterik gabe da, gogoa duen edonor, sormenarekin gozatzen duen edonor, eta batez ere ikasi nahi duten horiek. Eta denok daukagu zer kontatu, denok dakigu zerbait oso ongi egiten, edo gauza bat baino gehiago, eta hori da helburua, eta batez ere da talde baten parte sentitzea, hemen eta hemendik kanpo, gero sareak sortzen dira horrelako ekimenetatik, eta hori da. Eta nik uste dut garrantzitsuena, eta hontan bai gustatzen zait jartzea indarra edo, eta da sormenak ematen diola norberari, ez, beste begirada bat ulertzeko modua, eta batez ere bere ideiak antolatzeko, eta komunidade baten parte ere sentitzeko bide bat ematen du sormenak. Osea, sormen kulturarekin alduzu realidadea kritikatu, alduzu realidadea ezagutu, eta alduzu ere irudimenaren bidez hori guztia antolatu. Eta esan dezulen sorpresa zela, eta bueno, ez dugu asko zeatuko, insistituko hor. Bino, orokorrean horrelako gonaldiak, ze azkenean zuk esan dezu ez, dela bakoitzaren sormenerako, bakoitzaren pertsonalki ere balio dizun zerbait, baina noski gonaldi batzuk antolatu inbardia. Eta egitarau bat, eta bueno, esan dezu ez, joten diela gonbidatu bereziak, eta baina horrelako antolakuntza batek
zuei ere exigituko dizue zuen lanketa bat, jo, behaiei nola aldiegu proposatu hau, hori zaila izango da, ezta? Bai, venga, kontatuko izuet, lasai, esan ez. Primizia! Bai, a ber, guk, eske kontua sormenari buruzko gauzak antolatzen dituzunean zu ere sortzen ari zarela. Orduan gu hor oso gustora gabiltza bileretan pentsatzen zer egin. Eta, bira, kontatuko izuet, adibidez, urtero hartzen dugu gai bat. Adibidez, urte batean izan zen ganbarak. Orduan, jartzen dugu gela bat, ganbara bezala dekoratua, osea, atretzarekin ezakize, sortzen ditugu testuak, gonbidatua datoztenan ere, igual eskatzen dizkigu objektuak, esaten diegu, zein da zure ganbarako objektu kutxunetako bat, eta, bueno, pixkat, beti egiten dugu la tematikoa. Egin genuen ere esperimentuak, egin genuen armairuak, iaz, duela 2 urte, eta armairuak zien, hori, armairutik ateratzea, armairu gabetzea, pixkat, olako kontuekin ere sortu genuen horrelako tematika bat, eta urtengo tematika, ezakit txibatu. bueno, txibatuko nahi. Dira entxufeak. Olo! Wow. Eta tematika horrekin nahi duguna da hori. Hitz egin, txinpartei buruz, konexioi buruz, ja elektrodomestikoei buruz ere, ze adibidez dakit, lavadora batek balio du entxufea dauka, baina liburu batek ez dauka entxuferi, baina zen puntura arte ez balio dun, zen puntura arte ematen duen indarra, gorputzero alei buruz ere, fokoak, argi gehiagikeriari buruz, bueno, holako, ez dakit, guk badukagu gogo bat horri heltzeko, eta hortik atera daitezkeen sormen bide posible guztiak arakatzeko. Eta gonbidatuei ere eskatuko diegu zein izan den behaien sorkuntza bidean, txinparta edo elektrizidade potentzia hori eman dien zerbait, orduan bakoitzak karriko du zerbait, gazteek ere, eta pixkat hori, entxufeak izango da gaia. Wow. Bueno, vale. Asko kostatzen zaizu erabakitzea? Izaten da, adibidez, inauteritako mozorroa bezala... Ze tolosa zentrista. Baina ez, inauteritako mozorrokin hori gertatzen da baita isialde taldetan, eta jendeak botatzen ditu proposamenak, eta gero bozkak eta egin behar da, eta horrela... Ulertu referentzia, eta bai bada horrela. Eta, azkenan biltzen gara lantaldea, eta beti izaten da, zeingo dugu aurten, egia formatua nahiko errepikatzen dela urterik urte, baina, beti nahi duzu zerrai berezia egin, zerrai berria. Eta hasten gara, eta gauza iradokitzaileak botatzen, da batean norbait egiten du, tarden bestek esaten dute, esan. Eta esaten du, ze iruditzen egiten badu gauta. Eta orduan, hasten dira ideia gehiago, eta ez duzu, honek badauka zirrikitu bat, ez? Eta azkenean, ateratzen da horrela, eta gero banatzen ditugu lanak, goiz guztiak antolatu behar dira, gauak ere antolatu behar dira. Orduan, programatzen ditugu, norberak ezitzaile bakoitzak ere aurrez egin dituen beste ikastaro batzuetatik ideiak hartuta, edo gero ere, abenturara, hartzen dugu, eta ingo dugu hau, ea nola ateratzen. Adibidez, eske... nahi dutena kontatu baino. Emozionatzen ari da. Nahi dut kontatu baino, berez komeniez. Baina, roleplayinean ere jolastu izan dugu, eta adibidez, imaginatu, gazte guztiak bakoitza artista edo sortzaile bat ez mozorratuta. Eta hor sortzen dira jolas batzuk, oso onak. Eta gure ideia da, gure lana da, ideia horiek botatzea. Gero gertatzen dena gazteek soluzionatzen dute dena. Bai. Hori. Ze ona. Ez dakit zuek alderarik dakazuen, nik alderak ez, gogoak asko eta oso handiak. Lasai, Amaia, pentsatu, nik badaukat gure dramatismoa pixka bat lausotuko duen gauza bat. Zuk pentsatu, ze gogorra izan behar duen, egonaldia bukatu eta etxera itzultzea bakarrik. Eta momentu hori ze txarra dan. Zuk pentsatu, nola ez gaitu zen gonbidatu, kukusteula hori sentituko, eta beraz, ondo gongo gala. Egia da. Gainadia, gabon egun horiek, da 25, 30 artean bezala,
zoazela disfrutatzera eta ateratzen zarenean hortik berriz bueltatzen zera bazkari familiarretara eta zetez nun egon naiz lagut egon hauetan. Wow, eta ez dago bunker bat, bukatzean Gabonetako, lehen esan dezuzuk argi gehiagikeria, emozio gehiagikeria ezpixka diskutatzeko bunkerrik ez dago? Pentsatu izan dugu egitea. Ze gero egia azkeneko egunean xabiltzen garela denak eta inorrezako txera sartzen. Norbait, ez, hasi barkoa juten, baina bueno. Sortzen badugu bunkerra bisatuko dizuet. Ados, bai, guk bertan egon nahi dugu. Eider Perez agurtu baino lehen. Leno Anela Baka aipatu duzu eta gaur goizen ikusi dut bere txio bat, oso polita iruditu zaidana. Zuek akaso ikusi duzu. Ez, enez sartu Twitteren. Atzo idatziko zuen, niri gaur goizen ikusi dut. Aizpa bat txapelduna nahitasunen. Zorionak saio. Eta aitzaki honekin, igual orain Eider agurtuta Maia kontatuko diguzu atzo anaitasunan bizitakoaren inguruan zerbait. Eta bide batez Anela Baka asteazkenean izango da gurean. Egia? Dena lotuta! Wow. Dena lotuta, ene. Bueno, Eider, ez dakit zuk ere zeo gehiago esan nahi dezun. Gehiago dena esan du dagoeneko. Baina, aizu. Ez nahi duena esan dezala, baina... Behin gainetik tiraka hasita, nahi bat zaila, baina egia asako kontatu dutela, Bueno, gomendio bakarra kontu lurrarekin, ze asteburu hontan begirale talde eta ume talde bat erreskatatu behar dituzte Nafarroan egonaldi batetik, kontu lurrarekin. Ni bakarrik agian esan, Euskal Herri zabaleko gazte pila bat dozela. Osea, bai ez azpierri aldetatik, adina, hori da muga, muga bi daude, baina adin guztietakoa bat dozela eta disiplina guztietakoak. Eta espero etela urte luzez ala izatea. Bai, espero dugu baiet. Eta zuetako norbaitek oraindik ez badu pausua eman eta animatuko bada, epea aste hontan bukatzen da, ezta? Bai, hori da, 3an. 3an bukatzen da, beraz kontuan izan, emantzazue pausua. Seguru gero ez zeatelako damutuko. Beraz, mila esker, Eider, etortzeagatik, kontatzeagatik, eta elkarbanatzeagatik, eta beste bat arte. Oso, eta gonbidatuak zaudete. Eskerrik asko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Santanara Noala Santana Baietz, lasai, Amaia konbentzitu dugula. Jendea jaurduri. Amaia, zen muzatzo? Non egon zinen? Egon nintzen? Nafarroan Iruñan egon nintzen. Anaitasuna kiroldegien. Baina aizpatasun asko egon zenan. Asko. Itxasoko alpetik Kronika modura prestatuko dugu hau. A ber, azteko, arazoak iristeko elurra. A ber, arazoak ez, genekin... Nondi joan zinaten ze gertatzen den, Gipuzkoako errepideekin, baina Iruñarekin lotzeko 15 istea, elurra agertu aurretik gertatzen den zerbait, ja? Baina irekizuten. Irekizuten 15, Bertxozale elkarteak ere emantzun berri hori, nik uste, Gipuzkoatik indoazen dentzat, lagungarria izan zela, baina elurra entzun, eta dena elurtutatzeon, dena txuri-txuria zeon. Polita. Oso polita zeon. Eta hoxe, iritsi ginen, eta gu iritsi ginen, justu gainea demoraz. Ze motel jun ginen, eta aparkatu genuen, eta geho oinez jun ginen anaitasunara. Bertxozale elkartak Twitterren jarri zuen gara izabitzeko. Eta gu gara izabitu ginen. Gara izabitu zien kafea, patxarra eta kafe ostekoak hartuta gero. Ez. Eta hoxe, antxe jun ginen, esei ginen, eta antxe zeuden, 8 bertsolariak, izan zela Julio Soto Ezkurdia, Saio Alkaiza Guaiar,
Eneko Fernandez Maritxelar, Joanes Ilarregi Marzol, Eneko Laskoz Martínez, Josu Sanjurjo Altzuri, Xabat Ilarregi Marzol, eta Xavier Silveira Etxeberria. Eta behaiek izan ziren Nafarroko finalean abestu zuten bertsolariak. Saio ikaragarri politia den, oso saio ona izan zen, zentzu guztitan finaitu ziren bertsolariak, finak izan ziren gaiak, jendea oso giro politia zen. Gero ere, lehen komentatu eguna ez, nik ere faltan botatzen un olako zehaz bueltatzea eta ni bertan egotea, eta nabari zen, eta nola bukatu zen ikusi eta oso pozik bukatu nun nik asteburua egia zen, eta bertsozale guztiek esango nuke eskertu genula saio hori eta batez ere noski saioa izatea txapelduna. Eskuan ta kolkoan bete diru. Ze, saio alkaizak jantzizun txapela, buruz-burukoan nahitu zen Eneko Laskozekin, eta justu 3 puntu gatik, baina saioa izan zen txapelduna, bieko zu saio hona intzuten, eta, buruz-burukoaren ostean, ala gelditu zen. Hirugarren, laugarren eta 5. postuak izan ziren Julio Soto, Joanes Ilarregi eta Xabier Silveiraren txat, beraz horrek esan nahi du, behaiek txapelketa nagusirako Nafarroaren ordezkari bezala edo joateko eskubia izango dutela, eta Xabat, Josu eta Eneko izan ziren 6., 7. eta 8. izan zienak. Eta, ze esan ez, maite dutetan aipatu dut, baina momentu unkigarriena izan zen Estitxu Arozenak saioari txapela jarri zionean. Izan ere, norbaitek ez badaki eta ez bada inbertxo frikian, ez, baina gauza jakina da, Estitxu Arozena izan zela bertso txapelketa batean lehenengo aldiz txapela jantzizuen emakumea. Eta hori izan zen, 1985 lesakan, ez dakit nun izan zen, finalian, behak irabazizun. Duela 25 urte. Bai, eta aurreko urtean ezin izan zuten omenalditxo hauekin, edo ezin izan zioten eskeni ohore hau, eta jarri zion txapela, eta norita, eta saioari ez. Eta hoxe, Estitxu Arozena izan oso gazte, momentu hortan nila etzeon emakumerik, edo etzeon. Eta, hainbat urtetan hartu du parte txapelketan, eta, bertsozale elkarteak eta, omenalditxo hori egin nahi izan zioten, eta bera jarri zion txapeldunari. Bertso bat botazun oso polita, Estitxuk, denei finalista guztiei aipamen txiki bat eginez, eta oso polita izan zen, oso unkigarria batez ere, horrek dakan esanaiagatik ez, saioa izan da 2. emakumea Nafarroan txapela jantziduna, eta emakumezko finalista bakarra izan da. Beraz, ezakit oso momentu politia aizpatasuna gorpuztu zen momentua izan zen. Eta bertakoak, zoratuta, egon ginen pixka bat. Goixo. Bai, oso politia izan zen. Eta gaiak ze honak, Gaiak izan zen oso honak. Eta gaietan egon zen anistasuna, egia bertsolaritzan azken urtetan ja ematen ari dela aldaketa txiki hori ez, baina bai, lodifobia egon zen presente, langile klasea, langileen baldintzak egon ziren presente, feminismoa egon zen presente, gaztetasuna, maitasuna, zagit bai oso gai politiak izan ziren. Eta adibidez, saioaren presentziak ere ematen zion genero ikuspegiak gai bakoitzari. Adibidez, berari jarri zioten bakarkako lanetan,
gasolindegi bateko langilea zara eta, bueno, gaua luziten zaizu edo horrelako zeuze. Eta, bueno, beak bota zitun batzuk, jaso ditutola pare bat, uzet, bi bukaera izan ziela. Ustea naiz talitzaken arimak leukaken naia, gaua gasolindegian ez baita gauza alaia, nire bizitza delako saltzen dudan erregaia. Wow. Eta gero, beste bat, aizto zait bihotzean kamioneroaren broma, zein desberdina litzaken izanen barintz gizona. Eta, bueno, hola ez, gero buruz burukoan, pixka bat aurrerago izango dugu hortaz, baina buruz burukoan ere, berak bakarik kantalezak horrela, bueno, gaia izan zen, pilula, neskoatzen nola zen? Pilula hartu duzu aurrera jarraitu ahal izateko. Hori da. Eta, saioak abestuzun abortatu berri zuen nerabe baten azaletik, ez? Eta hori beak bino hobeto inork ezintzun egin atzo. Gaia oso ona da, ze nik lagunekin komentatu dut, eta burura etorri zaigun gauza, ez da berdina izan. Zan nahi, pilula hartu duzu aurrera jarraitu alizateko, lehenengo segundotik, etorri zait, urrengo eguneko pilula, aurdunaldia gertatu ez dadin, eta nire beste lagun batzuek, mutilek oso gauza ezberdinak esan dituzte, eta... Matrixen pentsatu dut igual. Bai, Matrixen aipatu dute, zegai aipatu dute. Bai, guk ere momentuan bertan ere, kartzelekoak normalen egiten du, pausatuagoa da, bat ateatzen da, bati esaten diote, besteari esaten diote gaia, pentsatzen du, luze, normal, 3 bertsoiek ondo prestatu behar dituzu, bai egitura, bai noski eduki aldetik, eta pintsatzen naizen bitartean, nundi joko du, eta gure artean ere komentatzen, antidepresiboak, droga, dozien pilula, ziurnik gaia ere botata zegoen, anistasun horretan, nondik heltzen zuen bakoitzak edo. Bai, normalean horrelakoak izaten dira, baina bai oso zabala zen eta adarrasko dituen gaia da. Eta, ondo jorratu zen. Baina gaiak orokorrean, bai, oso onak, anitzak izan ziren, hori, aipatu dugu, lodifobian arira. Gero ere, noski, badaude gai batzuk, gero bertsolariak, bere modura hartzen ditunak, baina beste batzuk, askoz jarriago, askoz zehaztuagoak egoten dira. Eta adibidez, Xavier Silveirari ere oso gai politia jarri zioten, Goiuriri asko gustatu zaiona. Eta... Bai, gaia izan zen, berak abestu zen, orain berriz beste batetiko desira sentitu duen alargunaren lekutik. Hori da. Eta gaia oso politia. Oso politia, eta gainera Silveirak abestu zuen, ez, pertsona heldu gazte, bezakit, 40, 60 bitartean, baizik eta abestuzun, Aitona Monak ziren bikote baten paperetik, eta horrek ere eman zion zahartzaroan bizitza badagola, eta... Bai, askotan pentsatzen dugu, Amona edo Aitona hiltzen zaizu, eta ez da zuzta planteatu egiten, Aitonak, ez da egit, Aitona beste norbaitekin maitemendu daitekenik edo Amona. Bai bat eta bai bestea, ja da, jazta. Bai. Ja bukatu da modioaren edo bikotetza edo men, eta listo. Bai. Eta gainera, zahartzaro agian, ez zan egunein presente gaietan zehar, ez dela egunein presente, baina beak eman zion kutsu hori, ez, adibidez, edo bestela gaina botazun bukaera bat buruz hain naiz, eta ez dakit hola zen zehazki, bino inoiz ez delako berandu berriz zorion txu izateko edo horrelako zerbait, eta bai, ez dakit aldarri politia zen, baina gero gaiak egon zian presentere, adibidez Sanjurjok bere agurrean gaztei eskaini zien agurra, esan ez egongo da 1000 aldiz
Mila aldiz aurkituko duzu norbait esango dizuna zuk ezin duzu, edo nora zoaz ideia horiekin, edo eta beak sinistuko zula gazte horrengan edo zien momentutan, eta bai, egia da oso politia izan zela, baina bueno, humorerako ere espazioa gontzan, eta adibidez kartzelako gaia izan zen hori pilulanan lelo aipatu duguna, eta ez zonein humoretik hartu, baina adibidez zeak, Eneko Lazkozek egintzun txirrindulari bat, dopina zehatuzuna, ez galtzeko bere karrera hori edo. Baina beti ere, bakigu bertsolarien burua gurea baino 10.000 aldiz azkarrago doala. Eta, bukatu zuen esanez, trampak eginda irabaztea ote da. Eta oso hona izan zen. Ze, ordura arte aizen esaten joen ere ametsa lortu behar dut, eta horretarako gaur ez dut nik galduko ezan nire aurretik inor egongo. Eta horrela bukatu zuen. Beraz, eske oso ondo intzuten denek, egia da, oso ondo intzuten. Badakizu aurten lehen aldiz epaiak gaiak aurrez jakinda joan ziala. Lehen ontzun dizutelako, nekin ez? Arkaitz Goikotxeak esan zuen atzo Naiz Irratian, Naiz Irratian, hemen ninbar du pixka bat... Autobombo. Aizpatasuna eta nahitasuna. Naiz Irratiak zuzenean egin zion jarraipena bertsoari Nafarroko... Xilaban ere izan ginen. Bai, eta atzo ere bertan, Arkaitz Goikotxeak aipatu zuen Naiz Irratian, aurten epaiek, gaiak, izu etxetik jakinda, etorri ziala, eta hoi ez da gertatzen, orokorrean. Kuriosoa da. Ezakit gustatzen zaidan edo ez erabaki hau. Neri ez. Ze nahiz badakiren epaileak beti oso zintzoak eta zorrotzak eta profesionalak direla. Ze peloteo. Ez, oso zaila da epaile izatea, eta gaiak aldez aurretik jakiteak bai sortzen dizula nahi gabe, inkontzienteki, ezakit nola esan. Baldintzapen puntu bat. Bai, zuk gaian nola baita imaginatzen dezu edo zein momentutan. Horri ditzi batzu ja badituzu. Bai, eta ezakit nahi ez zaita asko gustatzen, baina kuriosoa da oso, eta izu, begira. Agian onerako izan da, ezakit. Goiuri zeratik itentzen un parra txokolate tableta gordeeterako? Bai. Gordez, hasi zehalako, irikitzen, ezakit etzean, igual kontuatu dut ezean, hotx asko itezula eta horrutzi dezu berriz. Ez, eskutatu nahi nun papera ondo, baina bai entzun dut pixkatola entzutezala. Pintxatzen nun, ezagit, hain gustoa zondela amaia entzuten, erabakizula, eserita txokolate jaten esiko zinela. Izena honek? ASMR. Baina ondo egiten badezu. Bueno. Aizu, bertxoak badauka ASMR puntu bat, paten zaude, atzo 1,000 bertxona loko zerbait, isil-isilik, eta gertu batzen dira mikrofonora, batzutan asko egiten dute gerturatu, egin ora, eta huelta atzea, en plan de, beste zerbait okurritu zait, eta berriz huelta, eta oso erritmo motolo horrek badauka pixkat ASMR-etik. Eta bertsolari askok oso urduri jarriko lukete ino. Jartzen haute. Jartzen haute. Mikrofonoa gora, bera. Hori bakarrik ez, gehiena, eta hau bertsolari detxente esan dietio, igual arman geixo daukazun batzukin, edo batzutan soinu teknikari ere bai, hili naiz, eta bertso saio batera joan, eta jarri hankak, eta mikrofono hankek badute mekanismo bat estutzeko eta lasatzeko. Horren, mikrofono hanka horren inklinazioa gora eta bere hiltzeko, iten da, lasatu, igo eta berriro estutu. Bertsolariek, badakite hanka jartzen badute hiru oinetako batean, horrek palanka egiten duela, eta guak, eta hanka bukatzen dute, denborarekin txikitzen. Eta horrek zaratat egiten du, eta urduri xamar jartzen dute, baina, ja, asumitu dut. Anistasunakin jarraituz, aipatu nahi nuke ere, Joanes eta Xabat anaiak, behaien presentziak esan nahi dula. Joanes 89koa da, Xabat 2001koa, ukerrez banago,
hain gazte, Nafarroako finalean egotea, bada zehoze ez, askotan hitz egin izan da bertsolariaren gorpuzkeraren inguruan, ez? Ja emakume, azken urtetako emakume bertsolarien mugimenduarekin, ja pixka bat aldatu da, bai ahotsaren aldetik, bai abesteko moduagatik, esan dugun bezala ez, gaitegiaren ikuspegi anitzagoa dagolako, baina eske gaztetasunak ere hori badakar berekin eta bueno, nahi nuen aipatu ze benetan kuriosoa da eta gaiak nola ulertu edo gai bati ze garrantzi ematen zaion, adinaren araberakoa ere bada, beraz, bueno, nahi postutzen nau, hain jende gaztea ibiltzea hor, ez dakit, Julio Soto adibidez, bada azken 3 beak irabazi dira pelea, baina ez dakit nola esan, ibilbide oso luzea daka, eta bada figura oso sendo bat bertsolaritzan. Eta, bueno, bere ondoan, joan ez edo bat ikustea, oso pozgarria da, ze behaiek ere badaukate, zer esan, eta ez dakit bai, asko poztu nindun. Eta, bueno, pixka bat bukaerara hurbilduz, ze gauza asko, esan daitezke atzoko saioaren inguruan, benetan, niretzako izan zen oso saio polita, ona, denak aitu zien oso ondo, eta denek bazeukaten aukera, denek eukizuten momenturen bat esaten zenuna, ze ona izan den bertso hau edo, ze ondo argudiatu duna hau edo bestea. Eta denei noski zoriondu, denak zoriondu behar dira, baina txapelduna saioa izan zen, eta esan dugun bezala, gero eman zegoten momentu, aizpatasun momentu hori. Aipatu nahi nuke ere, lehen esan deten estitxuren bertso horretan, beak esaten zula, ni hasi nintzen bertsolari alaba bezala, orain ama, asko pozten hau, familia hau haunditzen ikusi izana, edo horrelako zehoz ezan, eta benetan egin zioten omenaldia merezia zekan estitxuk, eta jarri zion txapela saioari, eta saioak botazun sekulako bertso ona. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera, euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera, ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Eta? Ze polita. Bai, aldarriz betetako bukaera, agurra, omenaldia, eta, bueno, benetan oso ondo, borobilduzun saioa, beraz, saioa, eskerrik asko. Eta segi hortan, ea zenbat emakumeri jartzen diozun zuk txapela. Eta Xilabako finala ikusi genuen, Nafarroakoa ikusi dugu, eta Bizkaiakoa abenduaneren 18an izango da, larun batean, asteburu bertsozalea larun batean Galdakaoko final aurrekoa izan zen, etxaun lekuek irabazi zuen, eta bueno, laizter dator finala, beraz, hor ere adi-adi egongo gara.
Gaurko saioa amaitzeko, bero pixkat, Mikel Urdangarinen sunimino honek ematen diguna. Aurrera ezakegu datorren asteazkenean Durangon Mikelekin izango garela, luze eta gozo. Bere ibilbidea borobiltzen duen disko horren aitzakipean. Furgoneta izorratzez bazaio. Badatuz gerlariak batzu. Maia Resende egiluz, ni esker. Ze goxoa ekarri duguzun anaitasunako txokolate beroa. Bai. Eskerrik asko zuei, beti bezala. Datorren astelenean Durangon ikusiko dugu elkar. Noski. Goiuri Zarandia, hau hasi besterik ez da egin, bihar berriro. Bihar berriro. Baina ze goxo. Goxo. Arratsaleko 4etan hemen izango gara zuekin Dona Peian Iznito dator, Juan Ignacio Artxuaga dator. Zer gehiago genukan hortik, asko? Niko reportajetxo bat kontatuko dizuet. Eta gauza gehiago? Gauzatxoak datoz. Bai, nik zue banintz... Aitamari dokumentala estrenatu dela eta... protagonistako bat gurean izango dugu, eta beti bezala bazken orduan bururetzen zaizkigun erokeriak ere bai. Ni zue banintz, arratsaleko 6etan hemen izango nintzateke, Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean bihar arte, izan ondo. Gora bazterrak. Jo. Zua holatu etxia alemanek ea erramu. Amaia lasai horrek soluzioa dauka. Amaiak dio arratsaleko 6etan esan dudan. Ez dakit, nago zigur. Baliteke ez dislexiko xamarra naiz. Atxaleko 4etan, 6etan izango gara. Hemen, Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean, ala bihar arte izan ondo. Aio. Argitxo bat iztuko dizu leiondoan. Zuni bino bat bihotz ondoan. Badatoz otxoak badatoz. Ez batak airean zuzen zugana datoz. Erio danborrekoz. Ez ikaratu ta zaineko ego. Zaineko Zaineko ego Zaineko Zaineko Kid Calm and bigarren kafea.